Eskolan etika eta balioak iragaztea du helburutzat halaber Jaurlaritzako giza eskubideen idazkaritzak antolatutako etikasi programak. Eta horren barruan datorren astelenean Zumaiako ikastetxe bateko 30 ikasle Auschwitzeko konzentrazio eremura joango dira euren lana saritu dutelako. Gertakari traumatikoak bizi diren tokiak bisitatuko dituzte. Zumaiena ikastetxean batxilerreko lehen mailako ikasleek filosofia klasean egindako gogoetatik abiatu zuten lana. Beraien inguruan zein munduko beste toki askotan gertatutako giza eskubide urraketak aipatuz, honako lana egin zuten. Holokaustoa, genozidio etniko, politiko eta erlijioso. Etika lantzen ari ginela, primera etorri zitzaigun proiektu hau, ze oso praktikoa eritu zitzaigulako. Jaurlaritzaren etikasi programa barruan esperientzia pilotu gisa planteatu dute aurten lehenengoz egingo den bidaia. Beste leku edo historia batzuetan bizi diren gertaera traumatikoak ezagutzeko edo fizikoki haiei hurbiltzeko esperientziak asko irakatsi dezake eta ikasitakoak gainera iraun egiten du. Argazki eta dokumental bidez agian ezagutzen duten konzentrazio eremua bertatik bertara bisitatzeak barrua asinduko diela uste dute ikasleek. Hori ikusitago beste modu bat ikusiko zu edo ez dakit, pixkat ikusiko dugu. Dakatena gehiago balorau al izango eta nik uste aldaketa handi bat ekarriko itela bizitzan. Beste hainbat ikastetxetako 10 ikaslek Ipar Irlanda bisitatuko dute. Bi bidaien emaitzak baloratu eta hurrengo urterako etikasi ekimenarekin jarraitzeko asmoa dute giza eskubideen idazkaritzatik.